azeriaren zoritxarra. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Bazan behin, putre bat. Putrenak izugarrizko gosea pasatzen zuen. Izan ere, bera bizi zen inguruan, axeri bat ere bertan bizi izan. Eta axeri honek jaten zituen inguruko harrapakari, marruskari eta guztiak. Eta putre hantxe egoten zan zeruan. Zer jan, ez zeukala. Egun batean, putreak hangoitik axeria ikusi zuen, zerura begira zegoela. Hantxe, elur malutak nola erortzen ziren ikusten. Izan ere, axeriak inoiz ez zuen ikusi elurra erortzen. Eta hura ikusi zuenean sorginduta gelditu zen elur malutei begira. Baina zer da? Esan zuen azeriak. Eta putreak hori entzun zuenean antxe joan zen, egan. Eta azeriaren ondoan jarrita esan zion, zer den hau? Oiek, zeruko lumak ditut. Oioak zeudek han, izugarrizko jategia zegok zeruan. Eta hantxe, elkarrekin jostetan, ibiliko dituk eta lumak erortzen dira, hantxe, zerutik, bera. Bai, ta nahi baduk, igoko haut gora. Eta, bai, helduiok, nire buztanari. Eta alaxe, axeriak bere ahoa irekita, ja! Ahoarekin koska egintzion putrearen buztanari. Buztanean zituen lumai heldu ahoarekin eta hantxe joan zen putrea. Gora eta gora, gora eta gora, gora eta gora. Eta hantxe, gorenean zegoenean putreak galdetu zion. Zer, Lukito? Ondo hau? Eta Lukito axeriak erantzun zion. Zer? Ez diat entzuten, Lukito? Ondoago? Ez diat entzuten, altuago, ondoago? Baietz ba, ondo nahola! Eta esaten dute, egun hartatik aurrera, putriak ez zuela inoiz gehiago goserik pasa.